Esaten da ere gazteek ez dutela kultura kontsumitzen, horren harira zer iritzi duzu ezuek? Ni ez nago ados, ze berez ikusi da, baina guztian, antzerkian bertan, bai, behintzat, klaro, gure, bai, gerturatzen dela jendea, kontzertutan, etengabe ari gea gazte guztiak kontzertutarako 1000 plan egiten, nik ere komentatzen detenean ingurukoekin, ikusi ez du denean pelikula hau edo hau, kasualidadez gaztea dira, guztiak. Gazteentzako egiten duenean nabaritzen da. Bai. Heldue gazteentzako egiten duenean ere bai. Bai. Bakarrizketetan adibidez, ere nabaritu da pilo bat hor badagola kontsumitzeko gogoa. Eta ez dakit, igual da justo sortu dela justo azken aldian mugimendu bat, edo joera bat. Venga, eta asteburu honetan, belako ikustera, gero hau, gero minan antzez lana, eta gero ikusiko dugu Antxonen ni. Publikoa gaztea da.